Esteka honetan ikustegi komunikatibori buruzko azalpen osoagoa aurkituko duzu. Irakurtzea gomendatzen dizut. Moduletan ikusiko ditugun ideia asko testu horretan oinarritzen dira. Eta amaitzeko gogoeta hau proposatzen dizuko. Euskara gizartean presentzia txikia badu, nola eragin behar du horrek nire irakasteko moduan? Zein jarduera motak laguntzen du euskara eskola barruan bizi dadin kanpoan apenas erabiltzen denean? Nola sor ditzaket benetako komunikazio aukerak nire ikasleentzat? Zer egin behar du nik irakasle naizen aldetik erabilera hori bultzatzeko? Ze lotura ikusten duzu hizkuntza biziberritzearen eta ikasgelako elkarreraginaren artean?